Kaixo, alkate jauzen. Ondo altzeate beko zulotan. Kezkauta gare bai. Elur asko indo eta urte gorra izan deu. Ta ez doi bakarrik. Aitu deu, zuetako batzuke gu elurren jabein egin daitzela. Ta ez dut ustea izen otxadanik. Txoko, herri guzti ez aidau gezueta. Batzen.
gelditu eta lurrean elurpean dagoen inborduko batean esertzeko asmoa du. Lasai, gizuna! Lasai! Lasai! Egota ari gero! Gora hori! Zer! Ego hartu dira! Ego hartu! Bai! Gaurko izen, muskiko konba horren, baizkotea pasatu dira ikusi. Arrei txinatzen dira. Bide duzen. Puntuatzeako gaurre gaiti dira. Hementxik bertan keitzateko zatia. Hemen itzak. Uida, bidea. Uida, atxaila. Beize, eguzako. Magnifique. Bilbarreko, Bilbarreko. Bai, hile bai, Da, botzak ditzeko. Udalak etorriko. Atzeriko, undea, eta horno, muskiko gari zotan, nahiko gari izan. Etorri, guztialdea. Eta nagidean da, garen izatu izan. Bai. Ez da, aspaldi, hori zaharrak izan da, hori zaharrak jabukara dut. Bai, nasak, etorri, izatu egari. Zamartzen txiki, gauzak galdetu da. Zer guztua de? Apa izerri? Ai, ego dugu. Arrai, ordu musikua, eta eakzuri, gira, esatik oain dioen, guazei, eta eakzuri, aiza kristau, eta benti inarteko, betzek, bestiren guntzei edan. Nik gara, baina, nalmori berri, soinu hona aldakatu horazteko. Baina, ez da gipatu. Arriba los insultos! Arriba los insultos! Naso dime, Batix. Ondo tokau. Artista hona ez. Baina, zer dira? Alberak, lurre, entire, sorgine, lapure dela, egozea, baina, Martino da, Marina da parako, izuten dut edenen, okar daik edenia. Ibidez ere, Steigez. Ogibide eta korlaki gabe,
Jendea, zea pasatzen. Bitarten naiz, horra izte, mendiduk eta zentzile pagano. Nahi gari gari, apeintzen. Eskiko pasatzen hor bizioen da, nahi biziki. Hatu bitarten naiz, gaizki. Hau alda, nahi gari bizitza Zineu hasi. Bueno, begizazuen, zuen lanera. Baina, ondo batu. Sortinek eta azti, diak erritio. Konkuzio, zentilek jarrean izan. Beharren eta noa, krista boka izan zaizen. Aitaren, Semearen, Espiritu Santuaren izenean, amen. Zaman biziki bai? Ume? Zer akatik zaman biziki? Akizako? Şahit kalmadı. Anjeli işgal marcha. Ayçadı. Dayı? Zaman biziki? Seyke görüyorsun. Etkisiz var. Gani yaşantı yapıyorsa esto de la chica se come la originación de la chica mai de la chica eski de la chica ne posizione eta usiere itezaraki da ne ikaiteria sentubi ese şatoro bayoy tutamdo kutu civile esto es visto más que ventilaturi non possiamo che questo lasciare le tue era